Apa Charles aspaldiko, zelan zabiltza ba? Kontxo Peru, ondo, zeu? Ondo, bai, hori kolorea duzuna. Non ibilizara ba? Ba, asteburuan urdiainen egon nintzen. Aitorreta ere gurekin izan ziren. Bai, esan zidaten zer edo zer, baina ez nekien zuekin joan zirela. Bai, 6 joan ginen guztira. Eta kolorea, mendi buelta bat egin genuen Urbasaldean, eguzki ederra zegoen eta badakizu. Eta, gustatu zitzaizun lekua? Bai, oso. Tira, herri txikia da, oso lasaia. Ederki egon ginen. Lotarako eta? Etxe bat alokatu genuen, oso ondo zegoen. Garbi, txukun, eta denetari zeukan. Sukaldeko tresnak, manta eta izarak, toallak. Ez genuen ez ere eraman behar izan. Eta gainera, etzen oso garestia. Jatekoa bai ordea? Afaltzekoa baino ez, esan dizut. Egunez mendi txangoak egin genituen. Eta ogitartekoak jan genituen. Ondo orduan, urrengoan agian neu ere joango naiz. Primeran bai, aizu, Peru, barkatu baina alde egin behar dut. Malen dut zain bere amaren etxera joateko eta luze iritzita egongo da. Bai, lasai, egongo gara. Bale, agur.